ba, bertako lau bost langile omentzeuden eta hasi omen ziren ikuspegi fiskalean edo ba, lantzen eta arlo horretan gazteleraz hasi omen ziren eta diputatuak bilera galditu omen zuen eta hasi omen zan esaten, zu euskalduna zara, bai, zure bai, zure bai, zure bai. Bueno, danak euskalduna baldin bagara, zer egiten dugu erderaz, ez? Eta nik uste dut hor, benetan etxe barruan inertzioek puskatzeko aukera daukagula eta hasi garela dagoeneko hori egiten, ez? Egia da euskaltzaletasuna behar duzula, kontzientzia behar duzula, baina egia da baita ere, ba, urrats berriak egiten dien eran, erraxago ikusten dela. Aurretik dauzkuzun prejuizioak edo dauzkuzun esatazakegu ba, inertzio horiek puskatzeko hasi egin behar dugula. Ta, behin hasita, bidea hasita, urratuta, orduan gero eta erraxago izango dela. Baina guztat Euskaraldiaren indarrik gaundienetakoa hori zedela, ez? Pausa bat egin dezakezula eta hitzakia daukazula, heldulekua daukazula euskararen gaia mai gainean jartzeko, ez? Bai. Eta harigunen kasuan hori begibistakoa da, ez? Bai. Ni pentsatzen dut, bai Gipuzkoan eta bai Euskal Herri osoan, ehundaka eta milaka erakunde eta entitatetan atxeden bat hartuko dutela, momentu bat hartuko dutela, esateko hori. Hemen aukera daukagu euskaraz egiteko eta ariguneak sortzeko. Eta horri esker, ba, gaur egun erderaz egiten den hainbat lekutan, ba, abenduaren bitik aurrera ba, euskaraz egiteko dinamika berria sortuko dela. Eta uste dut hori garrantzitsua dela, ez? Zuze horri Tolosakoa izanik, ez? Badirudi, ez, euskara nagusi dela, ez? Tolosan gainera bilakaera ere oso ona izan da erabileran ikuspegitik, kale neurketetan. Arlo horretan Euskaraldiak ze aukera sortzen dizkio baita ere, ez? Tolosa bezalako herri bati. Ba, nik uste dut sekulako aukera sortzen dizkiola, batetik oraindik ere ditugun utxune horiek identifikatzeko eta gero azkenengo urte hauetan euskararako urratsa egiten ari diren hoiei ere bestelako bultzada bat emateko. Eta horrelako mugimendu ambizioso bat eta eraldatzailea martxan jarri behar duzunean, ba, egin behar duzu gobernantza ikuspegitik baita ere saio importantea, ez? Alegia esan dut, eragile diferenteen artean, denen artean, adostu beharra daukagula prozedura bat, landu beharra daukagula, eta hau ez dela erakunde publiko batek goitik ba, agintzen duen prozesu bat, baizik gizarte eragileok garbi dago, euskalgintzak berak, ez? Eta gainentzeko gizarteko esparru diferentek adostu beharreko ba, lan bat, elkarrekin egin behar duguna, hiritarrekin batera, eta horrek eskatzen duena baita ere, da gauzak egiteko moduak aldatzea, ez? Guk, arduradun politiko bezala aldatzea, eta gizarteak baita ere, ba, euren artean, eragile diferenten artean daukagun ba, ez, lan egiteko modua eta jarduteko modua aldatzeaz. Bai, nik uste dut Euskaraldia gobernantza eredu baten adibidea ere badela eta arlo horretan ere ekarpen handia induela, ez? Eta zuk esaten zenuen bezala, hemen garbi dago. Euskararen bizi berritze prozesuak aurrera egingo balin badu, behar du erakundeen inplikazio, herri mugimendu sendo bat, herritar ahaldunduak eta gizarte eragileen inplikazioa. Eta hori guztia josten asmatzen balin badugu, euskararen bizi berritze prozesua azkartuko da eta askoz ere modu indartsuagoan egingo du aurrera, ez? Eta uste dut Euskaraldia adibide polita ari dela izaten ba bide horretan.